Pasa dudan euki gauen Gineako Nakrira bidaiatzeko aukeria eta formakuntza saio batzuk emuteko aukeria. Formakuntza saio honek zazen langabeziagoran zazen, baina titulo unibertsitarixua zaukien pertsonei zuzenduta apurtxo bat erakusteko gura behar gaiziela euren gaitasunekin enpresa bat sortzen eta herrialdean inpaktu positiboa sortzen. Eta hangazen mitxartean, ikusi gitzun arazo pilo bat eusela, eta arazo horrek hemen Euskal Herrian soluzioa daukiela. Orduan esan, zelan izan leike hemengo enpresak eta Gineako enpresak uztartzea. Zelan hemengo teknologia, hemengo jakutan bitxartez, han daukien arazo potolo horrei erantzuna ematea. Orduan ekurri du jakun formatu hau, evento formatu baten proiektutxoa sortzia, nun Euskal enpresak eta eragile ekonomiko ginearrak uztartzen diren, juntetan diren, eta gure negozitzuen inguruen berbaitzen da bien. Daukogu taldien ginear bat, Mamadou, bizitzako zirkustantzia batzun ostien, oinatik bukatu zagon bizitzen, lehen gradua ikasten, eta bere herrixa zan. Eta nik nire herrixa maitxoten moduen berak bere herrixa maitxe dau, eta bere herrixa maitxe dauen aldetik herri hori garatzen lagundu dugu, gabitz, eta espero dugu jarraitzuko dugula. Gaurko ekitalditxik, nik benetan espero energian sektorian benetan zoze pasatzea, elektrizidade barik, energia barik ezin eskua da herrialde bat garatzea, mosketak egotia enpresa atendako, pertsona atendako, ikasten dauden pertsona atendako txarra da. Eta gero guztu baten, hezkuntza arluen edo beste arlo batzutan gauza pasatzea. Adibidez, nik guztu baten Gineara fatian, universidad sortzeko bidien dabil, eta hor M1 jarra gotia, M1 esperientzia eta laguntza gotia.